Gabon deizuela guztioi, politika gaiekin hasiko gara. Hegoaldean, EH Bildu atzo hasi zuen 3. kongresura iristeko azken fasea, zuzendaritza berria osatzeko hautagai zerrendaren berri eman dute. Aurrerantzean, Otegirekin batera, Sonia Jacintok, Arkaitz Rodriguezek eta Nerea Kortajarenak eta Gorka Elejabarrietak beteko dituzte koalizioko ardura nagusiak, hau da 5 idazkariak eta berritasun nagusi bezala Peio Txandiano ez da EH Bilduko programa zuzendaria izango. Nik aukeraz beteriko bide bat ikusten dut. Beti ere garbi baldin badaukagu ezker independentista eta Euskal Herria Bildu eta mugimendua orokorrean ez baditu galtzen bere printzipio eta baloreak, ez badu bere konexio herritarra ongi mantentzen, eta horrek ekarri gaitu izatera Euskal Herri osoa kontuan hartuta lehen indar politikoa bozketeko. Hori ondala 15 urte inor gutxi petatzen zuen. EAJ ere barne prozesuan murgildurik dago, Euskadi Buru Batzarra berritzeko prozesuaren lehen itzulia hasi da gaur eta horrela EAJaren oinarriek Andoni Ortuzarrek alderdiaren buru izaten jarraituko duen erabakitzeko aukera izango dute. Erorien monumentuak 1994an inauguratua eztabaida puntua izan da alderdi politikoen eta herritarren artean urtetan zehar. Azken urte honetan 11 izan dira eraispenaren aldea egin diren mobilizazioak. Azkenengoa larunbatean izan zen, zeinetan Iruñeko talde memorialistek EH Bilduri, PSNeri eta Gero Abairi akordio politikoa zuzentzeko eta aldatzeko exigitu zieten. Eraispenaren aldeko 33 elkartek monumentua botatzea askatzen dute frankismoaren biktimak direnei mesede egiteko. Memoriaren legea betetzeare aldarrekatu dute. Irun Errejanok aldarriaren nondik norakoak azalduko dizkigu. Iruñeko erorien monumentua eraistearen aldeko elkarteek larunbatean manifestazio jendetsua egin zuten eraikina eraistea exigitzeko. 33 elkarte memorialistak eta beste hainbat kolektibo eta sindikatuk deitutako manifestazioa Askatasunaren plazan hasi eta Gazteluko plazan amaitu zen, Eldrogaz, Ilargigorria, Latxu Lapotra eta Fermin Valentziak parte hartu zuten ekitaldi batekin. Talde memorialistek EH Bilduri, Gero Abairi eta PSNeri azaroan monumentua berreraikitzaren akordio politiko aldatzea eta zuzentzea exigitu diete. Iruñeko erorien monumentua 1954an inauguratua erregimen frankistak eraiki zuen. Espainiako Gerra Zibilean bere bandoan borrokatu zuten soldaduei omenaldia egiteko. Eraikinak frankismoaren biktimen eta errepresaliatuen artean haserrea eragin du urteetan zehar. Iruñeko udalak 2018an lehen aldiz partaidetza prozesu bat jarri zuen abian.
Lehiaketa horretatik 7 proposamen irabazle atera ziren eta lehiaketaren bigarren fasera pasa ziren. 2019an, Nafarroako administrazio auzitegiaren epai batek lehiaketa hori gelditu zuen eta 2022an berriz ere balorazio fasera itzuli zen. Ez da, orain arte inoiz egin halako konkurtso bat egin den bezalako parte hartze prozesu bat izanik. Eta hori oso importantea da. 2023ko abenduaren amaieran EH Bilduk udal berri hartu zuen eta honen ondorioz talde memorialistak berriro kalera atera ziren. Monumentuaren eraispenaren eztabaida berriro mahaigaineratuz. Legeak eskatzen du. Legeak oso garbi eta garbi esaten du monumentu frankistak desagertu behar dira berehala. Ja epea pasatu zen, ja egin zuten lege de memoria demokratika eta ematen zuten epe bat, urte bat, desagertu adizeko monumentu frankista. Hilabete hauetan zehar gaia alderdi politikoen eztabaida puntu bilakatu da. Guztiek bat egin duten monumentuak dituen ikur frankistekin amaitu behar dela eta memoriarako gune bilakatu behar dela. Honerarira azaroaren 20an EH Bilduk, PSNek eta gero Abaik akordio politikoa sinatu zuten, talde memorialistek eskatutakoarekin bat egiten ez zuenak. Alderdi politikoek monumentuaren ikur batzuk ezabatzea eta Maravillas Lamberto Memoria Demokratikorako interpretazio zentroa sortzea erabaki zuten. Urrats honek hamarkada luzez frankismoaren biktimak mindu eta oro har frankismoaren kontrako herritarrak ere mindu dituen arazo izatetik aukera historiko izatera pasa dela pentsatzen dugu. Akordioak polemika sortu zuen herritarren eta talde memorialisten artean, ez baitzuelako bat egiten haiek eskatutakoarekin. Gutxi balitz, erorien monumentua mantentzaren aldeko plataforma sortu zen eskuinekoen aldetik. Eraikina kultur intereseko ondare izendatu nahi zuten. Beraz, talde memorialistek euren diskurtsoan gogora ekarri dute 36ko gerran jasan zuten senideen amets bat zela frankismoaren gora zarrerako eraikin hori kentzea. Donostiara egingo dugu salto orain, San Sebastian eguna ospatzera eguzkia lagun bertan da udanerbio berria maila. Urtarriak 20 ditu eta San Sebastian eguna ospatzen ari dira besteak beste Donostian. Gauerditik gauerdira arte tanborrotxak eta kantua besterik ez da entzuten Donostiako kaleetan, hiriko kaleetan. Konpainia bakoitzak bere ordua dauka eta denak batera hasi zuten gauerdian eta horrelaxe amaituko dute gaueko 12etan ere. Bitartean urrezko danborra emango dute oraintxe bertan une batetik bestera, aurten Moriarty produzioa jasoko du ekoiztetxeak eta une honetan ikusten ditugu politikariak edota gizarteko zenbait eragile hementxe bertan Moriarty produzioak nola jasoko duen ikusteko areto eder eta betetsu honetan. Urtarriak 20 ditu eta San Sebastian eguna ospatzen ari dira besteak beste Donostian kalera irten gara danborrotxa entzutera eta jendeari galdetzera zer egiten duten gaurkoan eta zein ohitura dituzten. Familiakin egoteko eta
herria ospatzeko. San Sebastian eguna niretzako egun importantea da, ze ez da bakarrik festa, ez? Osea, gure musika eta gure, ohiturak eta polita da ez egitea, baina Donosti eguna zer den? Ez dakit, osea, al final tradizio arraro bat, en plan militar bat, ez superpolita, baina, elkartzen digu eta hori da. Oso, ondo pasatzea lagunekin, giroa, familiakin egon, eta disfrutatu. Lagun edo kuadrilla guztiak azkenan kanpoan ikastegu batzuk, eta azkenan da juntatzeko momentua bezala, egun bakarrola dena juntatzeko, afaltzeko, ondo pasatzeko, eta dena disfrutatzeko egun polituat. Lagunekin eta gero etxea jun ginen, eta orain zertan hasi gara jotzen, más o menos. Behatzita, ez ni aseitatik ez nago. Goizo, hasitzea. Gosaria dago eta dena, tardun jantzi, gero prestatu, atera eta dena, ja behatzeak arte. Ez galdetu zenbat ordu dara matzate, ez galdetu mesedez. Txoria, faria, zortziterritatik da pasazta lo que surja. Gau pasazta. Gauean, oso gauean, berandu. Gero beste damorra batean atako geha. Bihar. Gaur, egun oso ibilikoa kaletik eta parrandak ematun arte. Gorputzak ezin izan arte gehiago eta jazta. Eutxi arte ez da. Bai. Larun batean, 2 hilabete egin zituzten greban Anbisako arreta zerbitzuko langileek. Lanbaldintza duinak, lanaldi osoa eta subrogazio eskubidea dira besteak beste, Gasteizko udalari eta azpikontratatutako enpresari eskatzen dizkioten aldarrikapenak. Izan ere, aurreko urteko uztailean ekin zieten mobilizazioei eta ordutik akordiorik ez dutela lortu adierazi dute langileek. Hona analisia Maite de Feliperen eskutik. 2 hilabete bete dira Anbisako Gasteizko udaleko ur zerbitzuko bezeroen arretarako langilek greba hasi zutenetik. Plantilla handitzeko, lanaldi osoak ezartzeko eta lan egonkortasuna bermatzeko eskatzen diote langileek udalak azpikontratatutako enpresari. Aurreko urteko uztailean hasi ziren langileak gauzak aldatzeko eskatzen, astebeteko greba eginez. Akordiorik ez zuten ez lortu, azaroan hilabeteko grebari ekin zioten. Azpikontratatutako enpresarekin eta Gasteizko udalarekin biltzea lortu zuten, alabaina konponbiderik ez. Beraz, greba mugagabeari ekin zioten urtarrilean. Ordutik, greban jarraitzen dute eta adierazi dutenez, grebaren jarraipena erabatekoa izaten ari da. Momentu honetan Anbizan pertsona bakarra dago lanean, Eusko Jaurlaritzak zeregin batzuetarako gutxieneko zerbitzuetan izendatutakoa. Enpresarekin ez ezik, Gasteizko udalarekin ere negoziatu nahi dute langileek, azpikontratatutako zerbitzua baita. Salatu dutenez, lanean diharduten 7 langileen baldintzak kaskarrak dira eta haien lanpostuak arriskuan daude. Lanaldi osoak eskatzen dituzte Anbizako bezeroentzako langileek, haien borondatearen aurka 6 ordutara egiten baitute lan. Ela sindikatuaren hitzetan Gasteizko udala prekarietatea ari da sustatzen, 6 orduko lanaldiak egiten dituzten langileak dituelako, eta hilean gutxi gorabera 1.100 euro kobratzen dutelako. Izan ere, udalak horrekin amaitzeko tresnak dituela adierazi du sindikatuak. Kontratu finko edo mugagaberik ez duten langileak daudela jakinarazi duelak. Azaldutakoaren arabera, azpikontratatuta egonda, Anbizak 2-3 urtean behin ateratzen du konkurtsora zerbitzu hau. Hortaz, langile hauek ez daukate subrogazio eskubiderik eta haien lanpostuak kolokan daude. Halaber, Gasteizko udalak greba eskubidea aurratu duela aldarrikatu duelak, mobilizazioen eragina txikitzeko segurtasun enpresa bat kontratatu duelako, eta Anbizako beste eremuetako langile batzuk arreta zerbitzura bideratu dituelako. Horregatik guztiagatik lan ikuskaritzara jodu sindikatuak. Borrokarekin jarraitzeko prest daudela jakinarazi dute langileek, baldintzak duindu eta bi aldeentzat akordio egokia lortu arte. Era berean, hauek hobetuz gero Gasteizko herritarrei zerbitzu hobea emango zaiela aditzera eman dute.
Kulturarloan, Zinema Euskal Film Laburren jaialdiaren 18. edizioa urtarrilaren 22-tik 24 ospatuko da Aretxabaletan. Guztira 29 film labur eta bideoklip proiektatuko dira Arkupe zentroan asteazkenetik ostiralera bitarte Mondragon Unibertsitateko ikus-entzunezko komunikazioko ikasleek antolatutako jaialdian. Zinema Euskal Film Laburren jaialdia urtarrilaren 22-tik 24 ospatuko da Aretxabaletako Arkupe zentroan. Jaialdiaren 18. edizioan aurkeztutako 94 lanetatik 29 izan dira finalera iritsi direnak. Lan hauek sail ofizialaren, ikasle sailaren eta bideoklip sailaren proiekzioetan ikusteko aukera izango du ikuslea. Eta proiekzioez gain bestelako hainbat jarduera egongo dira Zinema jaialdian asteazkenetik ostiralera. Hala nola zinemagintzarekin lotutako solasaldiak zein masterklasa eta lemak taldearen kontzertua. Urtarrilaren 22an hasiko da jaialdiaren programazioa Aretxabaletako Arkupe aretoan goizeko 11etan. Andrak erramutan dokumentalaren proiekzioarekin eta protagonisten solasaldiarekin hain zuzen. Aurtengo edizioan Ana Goitia izango da sail ofizialeko aurkezlea eta Jon Castañeda bideoklip sailekoa. Ikasle saila Xuban Garmendia eta Oier Gaztesi ikus-entzunezko ikasleek aurkeztuko dute. Aitor Oñederra arte eszeniko, zinematografiko eta musikaletarako animazioen sortzailea, Maite Carballo soinu espezialista, film muntatzailea eta zuzendaria, eta Kati Potxelu iazko Zinema irabazi zuen film laburraren ekoizlea izango dira epaimaila osatuko dutenak. Aurtengo edizioan euskararen presentzia, emakumeen partaidetza eta landutako gaien aniztasuna nabarmendu dute antolatzaileek. Izan ere, adierazi dutenez, aukeratketatik kanpo geratu diren hainbat lan egitarauaren eta espazioaren limitazioengatik ez dira programazioan sartu. Hala ere, aukeratketarekin pozik daudela azpimarratu du antolakuntzak. Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazioko ikasleek antolaturiko Zinema jaialdiak etorkizuneko euskal zinema sustatzea du helburu. Sortzaileen lan berriak eta sortzaile berrien lanak ikusleari helaraziz. Datorren ostiralean, urtarrilaren 24an, gaueko 9:30 aurrera urak eginen du bideo dokumentala emitituko dugu gurean Hamaika telebistan. Dokumentalak euskarak pantailetan eta ikusentzunezkoen munduan bizi duen egoera, honek euskararen normalizazio prozesuan duen eragina eta gure hizkuntzak mundu digitalean aurrera egiteko dituen erronkak aztertzen ditu hainbat aditu eta aurpegi ezagunen elkarrezketa eta testigantzetatik abiatuz. Dokumentalaren zuzendari, egile eta ekoizleekin elkartu gara June Agirre, Alex Altuna eta Oier Markotegirekin. Entzun. Urak eginen du bide dokumentalak euskarak pantailetan eta ikus-entzunezko munduan bizi duen egoera, honek euskararen normalizazio prozesuan duen eragina eta gure hizkuntzak mundu digitalean aurrera egiteko dituen erronkak aztertzen ditu, hainbat aditu eta aurpegi ezagunen elkarrizketa eta testigantzetatik abiatuz. Dokumentalaren zuzendari, egile eta ekoizleekin elkartu gara, June Agirre, Alex Altuna eta Oier Markotegirekin. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi dugu Mondragon Unibertsitatean, eta urak eginen du bide dokumentala gure gradu bukaerako lana izan da. Egin behar dugu txosten bat, ikerketa bat, eta horrekin batera ikusentzunezko pieza bat. Eta hasieratik argi genuen dokumental bat nahi genula, eta ideia kezka batetik atea zen, ez? Azkenean guk ikusentzunezko komunikazioa ikasi dugu, eta etorkizun batean mundu hortan egongo gea. Eta gure ama hizkuntza euskera da, orduan pixkat kezkatik abertze gaur egungo digitalizazioakin eta gaur egungo ondian aldaketa guztikin aber euskera ikusentzunezko mundun nola egongo zen etorkizun batean. Ez pixkat kezka horretik abiatu zen. Eta pantailak euskera zekimena ezagutu genuen eta gustatzen zitzaikun ze lan itezun eta ze nola moldatzen zen. Eta horregatik bere egin jarri ginen harremanetan eta esplikatu genien pixkat zein zen gure ideia, zein nahi genuen. Eta bere hasieratik kriston erraztasuna jarri dizkigute, oso ondo iruditu zitzaien, gaina
beraiek esan zuten justu izela pentsatzen, laizter, pixat aurrago dokumental bat itea, eta orduan oso ondo iruditu zitzaien. Dokumentalaren tituloa da Urak eginen du bide, eta Sairazar hori aukeratu dugu titulo gisa, uste dugulako euskarak urak bezala, aurkitzen dituen trabak aurkitzen dituela, beti jakin izan duela bere bidea egiten, eta etorkizun batean euskarak bide hori egiten jarraitu duelako. Dokumental honek 3 helburu nagusi ditu. Alde batetik digitalizazio garai honetan euskarazko ikus-entzunezkoek bizi duten egoera ezagutaraztea. Gero baita ere honek hizkuntza ohituretan duen eragina aztertu da baita ere dokumental honetan, eta azkenik alde herritarra kontzientziatu eta aktibatzea euskarazko ikus-entzunezkoak kontsumitzearen alde. Hasieran arazo pixka eduki genuen, pixkat ikusteko nola jongo zan, ze beldurra emate ziun, itea dokumental bat dana txapa izango zana, dana teoria, eta horrek pixka beldurra emate ziun, eta hoi ez iteko kostau zitzaigun beste ideia bat pentsatzea. Eta azkenean, erabaki genuen itea dokumentalen 2 zati bezala. Alde batetik adituak, eta beste alde batetik aurpegi ezagunak. Eta pixka da aurpegi ezagunak tardekatuz, ez izateko dana teoria eta dana datuak. Eta, hoi ingenun, grabatzen egon geha, azkenean Euskal Herri osotik. Junek aipatu duen bezala 2 zatitan banatuta dago dokumentala, alde batetik adituak, beraiek datuetan oinarritutako testigantzak eman dizkigute egoeraren marko bat osatzeko, eta bestalde arituak esperientzia pertsonaletik abiatutako testigantza eskaini digute. Eta, oro har dokumentalean ikusi dezakeguna da, aipatutakoa, bizi du euskarazko ikus-entzunezkoek bizi duten egoera, zer den kontsumitzen dena, zer eskaria dagoen, zer eskaintza dagoen. Kriston errestasuna jarri dizkigute elkarrizketatuk, 14 ditugu, eta danak lehenengoan baietz esan ziguten, gaina asko beraien bulegoa, beraien lantokia utzi dute grabatzeko, eta horregatik oso eskertuak. Eta Panteek euskarazen aldetik kriston errestasuna jarri dizkigute kontaktuak lortzen, pila bat lagundu digute. Hainbat ondorio atera ditugu aditun partetik eta baita aurpegi ezagunen aldetik. Eta egia da ondorio nagusia izan dela hizkuntza ohituretan eragin handia dutela ikus-entzunezkoek, eta azkenen euskarazko eskaintza baten aldez baditen apostu, azkenen horrek eragina dauke gero euskaran zabalkunden eta hori guztia. Eta gero baita euskarazko produkziok eta ibilbide duten eta baita ere ikusi ezakegu, eta azkenen ikusten da eduki ditula gora bera asko, ondala igual eskaintza handia eta horrek hizkuntza ohituretan eragin dela, eta gero igual eskaintza murriztu dela, eta gaur egun igual dela itena apostu handigoa, baina egia da ondorio nagusia izan dela igual kalitate falta somatzen dela normalen gazteriak horren gainen, eta orduan gutxiago kontsumitzen dela eta jotzen dela gehiago erderazko edukia edo inglesezkoa ikustea eta kontsumitzea, eta baita ere askok esaten dute igual badala artifiziala sortatzen zaiela euskera, ze askotan euskera batuan egiten da, eta orduan botatzen dutela faltan naturaltasuna eduki hauetan, eta horiek izan daizke ondorio nagusik. Nik uste dut batez ere falta dena eskaintzari dagokionez dela euskarazko fikzioa, eta batez ere agian gazteengan pentsatuta. Askotan ekartzen dira produktuak kanpotikan, baina guk uste dugunat da instituzioek eta boteredunek garatu behar dituztela estrategia sendoak euskeraz eta euskeratik pentsatua. Bukau genuen ekainen, nukien defentsa, eta hainbat pixkat oita gero dokumentalan ibilbidea. Egon zan estrenatu zen Lekeitioko Zine Bileran, eta Geo Donostiko Antzokizarrean, Euskararen egunean, eta Durangoko azokan, eta Bilbone bai. Eta hainbat pixkat ez dakigu oso ondo
ze ibilbide, haindik aia gauzak lotzen tala, baina oso pozik gaude egia esan dokumentalak indun ibilbideakin, ze oso harrera polita indigute eta jandia pozik zion. Printzipioz intentzioa dokumentala danintzat eskuragarri egotea, bai pantaiak euskerazeko YouTubeko plataforman, bai beste plataformetan, baina haindik ez daki usegun nun egongoan, eta pixkat adibidez, aste honetan egon da bai arrasaten, haidea pixkat herritatik juten, pixkat azaltzen zein dan testu ingurua eta dokumentala jartzen, eta geho pixkat beste ekintza batzuk iten, eta pantaiak euskerazeko kaidea herriz herri juten, eta bukatzen oraindik ez dakiu ze ibilbide edukiko den. Gaurko saioari amaiera emateko euskarazko bi kanta proposamen ditugu, Kaparrak taldearen Txepelak eta Kilimak taldearen Ezer ez da betiko abestiak. Badakizue informazio gehiago nahi izan ezkero, sartu gure webgunean edo kuskuxeatu gure sare sozialak. Aio! Jakin banu, maitasun hau ez zela betiko, bizi gabe ez nuen momenturik utziko. Orain ez zaude, zu nere ondoan maitea, damutzen naiz, denbora ez
aprobetxatzea. Abisatu gabe denboraren legera, sortutako guztia, errautsa bihurtzen da, maite baduzu bera, ez aiz izan ergela, goizero borrokatu, errenditu bestela. Ezer ez da betiko, Abisatu gabe denboraren legera. ezer ez da betiko. Maite duzuna, zaindu zazu ba. Ezer ez da betiko. Abisatu gabe denboraren legera. Ezer ez da betiko. Abisatu gabe denboraren legera, sortutako guztia, errautsa bihurtzen da, maite baduzu bera, ez aiz izan ergela, goizero borrokatu, errenditu bestela. Ezer ez da betiko. Abisatu gabe denboraren legera. Ezer ez da betiko. Maite duzuna, zaindu zazu ba. Ezer ez da betiko. Abisatu gabe denboraren legera. Ezer ez da betiko. Ez dutu zaintzen zure lurrina, Jada ez zara nere erregina, ustetan zegoela egina. eskutatik ies egin zenidan. Jakin banu, baitasun hau ez zela betiko. Bizi gabe ez nuen momenturik utziko.